Gabon, denoi, lehenengo zatiko infografia honi buruzko lehenengo zatia egingo dut, eta bertan erakutsiko dizkizuet lehenengo A, lehenengo B eta lehenengo C entregableak bideo baten bidez, eta lorpen adierazleak zuei ondo azaltzea lortzen duten. Lehenengoan, komunikazioa irakasleen artean nola egiten dugun galdetzen dezute, eta ze erreminta digitalaren bidez, guk erabiltzen duguna da WhatsAppa, bertan irudiak, bideoak, audioak bidali ditzakegu elkarren artean, eta kasu honetan bezala, hau egibideko mekatronikako goi mailako zikloko WhatsApp talde bada, eta bertan egiten dugu behar dugun materiala eskatu, zein materiala behar dan, elkarrekin diskutitu, ikasleen jarrerak eta azaldu, agenda bat bezala ere erabili dezakegu, oso erreminta utila iruditzen zaigu erronketan irakasleen arteko elkar bizitza eta organizazioa aurrera eramateko. Ondoren, irakasleok modu digitalean elkarlana nola egiten dugun adieraziko dizuet. Lorpena hau da, Google Drive eta Google dokumentuak erabiltzen ditu, batez ere ikusten dizute Google Forms, Google datu horriak, Googleeko Word eta Excel eta horrelakoak erabiltzen ditugu asko. Eta horren erakusgai eta lorpen zea bezala hemen erakusten dizuet gure karpeta bada, hau automatizazio eta robotika industrialean goi mailan ere erabiltzen dugun zea da, eta hemen etiketak errespetatzen dira, irakasle hauek zean daude, eta gure artean baimena eman ginen, alkarren izenak agertzeko, beraz etiketak errespetatzen dira. Hemen temporalizazioa adibidez erakusten dut bate baino gehiagok hemen alkarrekin lan egin dezakegu, inongo arazorik gabe, eta ikusten dezute asko erabiltzen dugun erreminta badala. Gehiago, hemen etiketen inguruan zein erabiltzeko infografia bat eskatzen zenuten, eta bertan bidali dizuet enlaze hau, eta enlazea ikusteko azaldu ingo dizkizuen, etiketa zingitzo jokatu sarean, lehenengo arau batzuk ezartzeko aukeratzeko esan zen egiten, da nik 10 aukeratu ditut, ez aztu mezuak irakurtzen dituen pertsona sentimentua dituela, eta mindu aldezula, kontu zibiltzeko, bizitza errealean jarraitzen dituzun jokamaldetara egokitzea, izkilarri zidazteako jokari zarela adirazi nahi du, gainera ez da irakurtzeko erraza, errespeta ezazu beste pertsonen denbora eta banda zabalera, sarean zaren bitartean zure nortasunaren alde positiboak azaldu, partekatu zure ezagupena besteekin, eztabaidetan lagundu giro ona eta ezitzaia mantentzen, hirugarren pertsonen pribatutasuna errespetatu, pertsona baten aurkako talde bat eratzea gaizki dago, ez zaitez zure botereaz baliatu, eta azkena izan zaitez objektibo onura orokorrean eragiten ez duten gaietan. Infografia hau egiteko garaian genial erabilet, zuek gomendatu bezala, Kanban ere gomendatu zenuten, nik geniali deskurritu dut, eta nahiko errexea intzait, ikusten dezute hobetzeri badauka dela, baina nahiko txukun geratu dela iruditzen zait. Esango diazue, espero dut lorpen adierazleak azaldu izana, eta eskerrik asko entzuteatikan, eta bigarrengoan ikusten garen entregablean. Agur.